Salam alaikum. Alaikum salam. Alhamdulillah. Zer moduz dala? Bai, ondo. Ondo, bai. Azte hotzaiten duen, kanpo. Ja, hotza handi zaiten, bai. Jarraituko dugu aurreiritzi zerrendarekin. Bai. Beloa eta zapia. Bai. Hori janzten duzuen bakoitzean, zer etortzen da gure burura? Musulmanak ez garo non burura. Nik buruntz etortze zauzten ez dakit, baina nik claramente ikusteten aztuek ikituzten behirazunek. Osa, ja, por ejemplo, nik klasea zaldu nintzen hilenen gaunien beluekin, zien ere beti ikusten ditun ere betiko gelakidiak, ez? Hemen ezatet asko jin, eta Ari izan zen brutala, porque behitzezi ben maz raro, etxeben nahi gertura unere ana, enten ditzen, da zan, joder, zea dala, tela bat jartzien nik dezidu dutelako. Eta, bueno, nik ez dakit buruntzei din pentsatzen, pentsako zora inalda hau, ez dakit ze pentsako ben, baina behintzet kanpotik ikusteana oso itxuzixe da, ez dakit nola izan, baina burun ez da izetartzen zuzten, baina hori, behirazunen jasotzituzu, eta ikusi ja pertsona horrek oso gauze honak ez dila pentsatzen. Bueno, hola. Bai, kaixo. Jonek ezan dit, zea zela, nire herri igualekoa? Bai, hori da. Hori da. Nungu zea, exactamente? Bai, nik ustean jaio nintzen Lazaret. Bai, hori. Vale. Bai, eta, 6 urte año edo zazpi. Ostra, ni bezala etorri hor, zigurtekin etorriko zinen, ez? Bai, hori da. Gaur ekarri duzuna ez da belo tradizionala? Ez. Eta, ezke horrez dizut, nik hasieran esanetan bezala, entrevistan hasieran esanetan bezala, gizarte hontan, hain igrikixan gizarte hontan, batzuten praktika ematie gure erreligio ez da bat erreza. Por ejemplo, ni hasi nintzen beluei, tradizional, beti emandan bezala jartzen. Baina arazo pileukin itun, eta pertsoni naiz azkeni, gazti naiz, begixe dauzket, atxutet, eta nahi gozoizoik mineite bai be, eta ikuste, nik enula jarri, hain naiz ezaten arrazoi printzipalak zein iziteien neska bat hola jartzeko, okentzeko ja direktamente. Eta ikustezu ezin dezula, eta hori, aztezea, pixket, aunque sea, porque diferenti da, hola ibili, porque hola ibili, eta jendik pentsatzeu gexenetan, nire kasun behintzet, ez dela musulmana izelako, pentsatzeu bek ez un estilo, plan, hola ibiltzetela, banaetelako. Ona direkto, Euskal Herriera Terezin zinen lehenengo, bai? Bai, hori da, doni baino bezinen, eta gero errenteri. Bai. Zuek ez? Ez, gu guratxek ekarri, guratxeken etorri ginen ja direkto askoekin, beti dizene askoekin, bai. Bai, ze ondo. Ze arazo izan aldituzu beloa eramatean? De todo. De hecho, nik izenik ez dut zango, baina nik hemen, herri hain txiki hontan, eta ni nao hemen 6 urtetik, nik behintzet konsideratzen naiz, ezken nik juten naiz edozein lekota da, ezatet askoekiku naiz. Eta jendik berriz galde hoiek nunguzea, ez tebe lehengotzat hartzen hori. Ezan inberdezu derri hor, bai, baina Marrokozen jaixo nintzen, ez da inberdezu porque les satisface. Jakie, claro, nik hori banekin, porque mira que llevas. Gazteak dira eta fededunak inguruan dituzten adinkide gehienak ez bezala. Islama, familiatik etorri zaie, tradiziotik beraz. خويا ماما تاي واخا كويس واش من كويس هذا في الصوت جيت من داك من السوق امي بصح والله الا من داك من السوق كاين البرد واحد الشتا اليوم والرعد الشتا والريح وكل شيء لطيف عرفتي شنو بالسلام kaixo egunon kai zema guzendo Oñarte bai. Bai. Emetik aurrera ez dakit. Bueno, ondo tiagintza ja zaila da gaur egun, así que... Ikusten dut. Taila kondizia dira zen? Bai, taila, kolore hortan behintzat taila dana gelditzen zaitxit. Zuretzako mouan, behitu, hause izango zen, zuretzako mouko taila bat. Gutxo gora bera, nahi oso probatu barruan deukezu ispilue, ikustezun bezala lau kolore ituzu, eta hori. Nola bizi dira gutartean gazte musulmanak? Eta nola proiektatzen dute bere burua etorkizunean gurea bezalako gizarte sekularizatuan? Eta ez gara sartuko hemendik? Ez, gu ate txikitik sartuko gara. Eta zergatik ate txikitik? Gizonak eta emakumeak ez gehalako nahasten otoitzapen orduetan, ez orduetan, errespetuagatik, ez? Emakumea gizonarekiko eta gizona emakumearekiko. Bazen sartzea? Bale. Aurkeztuko diguzu zure burua, Mohamed?
Presentarme a mí mismo, bueno, empezaría por el nombre. Me llamo Mohamed Azuz. Aunque mal pronunciado Mohamed, sería Mohamed. Si vamos a pronunciar en árabe, sería Mohamed Azuz. Tengo 22 años. Llevo aquí aproximadamente unos 17 años, aquí en España. Vine a los 10 años, nací en Marruecos, en el norte de Marruecos. En concreto, en la ciudad de Nador. En una villa que se llama Tauima, ahí en Nador. Y soy estudiante tercero de Ingeniería Informática, aquí en la Universidad de San Sebastián de Donosti. Erantzunak, gaur, eta hemen, Urranditan. Liburu asko letzeiut. Irakurketak, bai, irakurtzen ditut. Unibertsitatea juteko buze asko hartzet, eta denbora libre asko bitzet hortartin. Ez naiz oso liburuzalea, gaztelaniaz eta euskaraz irakurtzen. Baizik eta Korana irakurtzen dut. Gehien bat, poema moruen kontauteko historia txikisek, ni ez azpartzeko bat izbat. Egun hauetan bereziki ari naiz jarraitzen filosofo musulman bat. Ez da kirolik egiten. Gero musika asko aitzet. Pixke gaztion itzen popa aitzen asko. One Directioneko fan top one, en plan asko gustatu ziren. Oin azken aldixen gehien bat aitzet rapa. Aiak ziprok izenaken zea bat bian nahi dia. Talde txiki bat. Mujeres, mujeres, más mujeres. Mañana te mueres y ¿qué tienes? ¿De dónde vienes? Nadie De hecho, jartze jutan inetxien, plan, amai launtzen nahi naizela eo, lo que sea. Ama, ez du suportatzen hori kentzeko, aurikularra jartzeko, zateixe. Fadua bat. Espaldien asko gustatzen zitzaizkian gaztelaniazko kantuak eta horrela. Iritsi nintzen fase batea, kontzentratu nintzen arabierazko kantuak. Azkeneko kontzertua izan zen Aspegin bendetana. Asko disfruta honun. Eta gustatzat, jute naiz, baina gutxi. Gose ditenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Bai, normalea kontzertuta gero luzaia, handigan jutea, tabernaz taberna. Asko gustatzen zait familiakin egotia, batez ere aitakin, zen lan asko egiten du eta, berarekin oso zaila da egotea etxean. Tabernaz taberna jutea ez, parranda pixketia. Utxik hori, baino eiet. Lagunekin, ez? Denbora pasa, ikasketak pixka bat alde batera utzita eta astu. Nik beti nire urroteia batekin hartetzen, eta iuel oso ondo pasatzen. Ez dut konsumitzen, alkoholik. Ordu konkretu bat daukat. Beraiek ere ordu konkretu bat dute, baina askoz beranduago, baina nik goizago, baina ez da zagetatzen. Betiko txistik, en plan, eraizu, ez dakizu ze ondo pasatzean, ez dakize, baina enaiz bakarra, badaude nire kuadrien badaude erat beste pertsona batzuk. Orduan, enaiz alako bakarrik sentitzen. Goizago etxera bueltatu eta kitxo. Zeikeu, alkolak, en plan, hola egauteko, kiston kuriosia imati. Egia da, sartzen daizela jatetxeen batea edo lako gauzak, baina ez gauetan ez. Baina bai, emate egiten plan, joder, ze pasatzea, eranezkeo ze aldatzea o ze. Joder, aldauta, igual lagunak ez, baina igual beino erten da lankidekin parranda eta igual lanien ikustutana beti isile, ez du ez zeien, ez du itzikiten, eta gero ertetzeu parrandan eta arek eratitu bere bi kombinau, eta ya dao, vamos, que no se caia, Dani, joder, como, en plan, asko aldatzeu pertsona. Ez da beharrezkoa ilunpean egotea ondo pasatzeko.
Allahu Akbar. Arabia Saudira juteko aukera izango banu, gustatuko ditzaidake gurasoekin jutea leku horretara. Bekara. Gazte musulmanak Euskal Herrian. Badituzte, noski, musulman ez direnekin parekatzen dituzten ezaugarri ugari. Gehienak seguruenik. Baina gure gaurko saio honetan zerk ezberdintzen dituen bilatzera goaz. Naita nahiez abia puntuan islama bera dugularik, eta baita ondorioz, islam erlijioaren inguruan zabaldu diren hainbat ideia zein estereotipo. Egiak eta post-egiak. Aurreitzien zerrendakin jarraituta. Islama eta jihadismoa lotzen duen aurreritzia. Bai, horrek afekta gaituzuk ez dakizu, asko. Osa, gu familien eukik gaude diskuixo batzuk, hola, porque azken intzuk hor zeitzuzu. A ber, zein lehikezuzuk hori aldatzeko, porque oso zai da, ja telebista nahi di botatzen, hori ja beste gauzu bada, ja idi jartzen islama eta jihadismo, osa, idi jartzen islama eta pertsona inozentik hiltzetuen pertsonak. Así que hor, horrek ertentzunin, fenomeno horrek ertentzunin ja beste estremo bat izan zaten. Guk nik hemen askorezten nabaritu, porque ez dizut herri txiki bada, gauzek beste nivel baten ikusteie. Baina, obviamente, ja, en plan, imaginau, gaur ez dakit nun, nik familia hauket esan izudan bezala Frantzin, eta jihadistak zehoze diteben egun hoxetan ez tebe bertetzen etxetik, por miedo de beste ozein pertsonak, igual, ez dakit, igual jipoitu jetxu, ez dakit nola esan, porque sentitzei responsable, eta ez die berez, baina responsable sentitzei gauza bisek haidin pasatzen, porque ezke jartze be, behasek siniste ben gauz bat, relazionatzeitu be, hain fuertidan gauza horrekin. Hafsa izeneko gaztea gurekin, Marokon jaioa, 19 urte ditu, 11 daramatza Azkoitian. Unibertsitatean dabil ikasten. Nurdin, 26 urte, Lazkaon jaioa, Arrasaten bizi, azoketan egiten du lan. Fadua, 16 urte, duela 8 ailegatua Marokotik. Entzun duzuenez, Hafsa jaio zen herri beretik Aljeriako mugatik etorria. Errenterian bizi da Fadua. Eta Muhammad, 23 urte, Marokon sortua eta baita errenterian bizi dena ere, duela 13 urte. Unibertsitatean ikasten du. Salam aleikum, Fadua. Aleikum salam. Zen moduz? Ondo. Elkarrizketa hau zapiarekin eman nahi izan diguzu. Bai. Baina ez duzu zapia edo beloa une oro erabiltzen oraindik ere? Ez. Ja pixkanaka egun hauetan hasi naiz egiten, eramaten, eta, egun batzuetan eramaten dut eta bestietan ez. Ez naiz eskolara juten beloakin. Zergatik da zuretzako bereziki garrantzitsua elkarrizketa hau beloakin eskaintzea? Arrazoi bat da mezkitan gaudelako, eta ni mezkita asko respetatzen dudanez, beloaz. Eta beste arrazoi bat da nola gai hau musulmane buruz dijoa zenez, identifikatu nahi dut euneko eunetik musulmana naizela. Fadua, zu non jaioa zara? Marrokosen. Nire aitak ezagutu zuen gizon bat Marrokosen eta proposatu zion gizonak aitari ea lan egin nahizun hemen Espainia nola bete esan da. Baina etorri zen aita bakarrik. Eta Maroko guzteko ideiak ez zintuen kezkatzen? Ez, hango jendiak Europa entzuten zuenean, pentsatzen zuen privilegio bat dela, ez? Fadua, definituko duzu zure burua? Nola aurkezten zara? Galdera zaila egia esan. Nabaratuko zuten bezala oso orduria naiz, gauza batzuetan. Zaizu nabaritzen? Ez, ni orduria naiz, surduri jartzen naiz eta erraz. Asko afektatzen zait besteak pentsatzen duten anitaz. Ni batzuk esaten dutela akats bat dela, baina ni asko kezkatzen naiz besteak pentsatzen dutenaz. Faduaren definizio hortan ez duzu sartu musulmana zarela. Baina
ze desberdintasun dauka horrek? Osea, zergatik egin behar dut beti definizioa musulmana naizela edo marrokosekoa naizela? Bale, ni marrokosekoa naiz, baina zergatik denbora guztian identifikatu behar naiz nire jatorriaz edo nire religioaz. Ez dut beharrezkoa ikusten. Hala ere musulmana zara? Bai. Eta hori garrantzitsua da zuretzako? Bai, pila bat. Nik uste dut nire religioa nire etorkizuna dela, ez? Hori nire etorkizuneko lehen pausoa. Kaixo, ni Nordin naiz, 26 urte hauzket, da Arrasaten bizi naiz. Taxista bezala zeo lanen, Rabateko hirin, Marrokosen, lan asko egin da gero, erabakizun honea etortzea. Beak esaten dit, sekulako suertea aukietela nik. Porque, karo, hemen jaiotzezea, dana ikustezu begi honakin, da hemen nahi dituzun kapritxo guztik ekartze izkizu baitxak, da amare albuan, da nahi arrebak, eta, karo, beak bizizun gortasun hoi, bere gurasok utzi da honea etorri zen. Tabernaz taberna ibiltzen zen Nurdinen aita gauzak saltzen. Diru nahiko abiltzean ekarri zuen familia Marokotik. 7 anai arreba dira. Lazkaon jaio zen Nurdin, eta ondoren familia bizitzen izan da Zumarragan, Azpeitian, Urretxun, orain Arrasaten daude. Eta oain bai, oin ja eskondu naizela eta hoi, ez naiz aldatuko herriz behintzat, nire ustez bizi osorako mentxe galdetuko naiz. Hau abertzetaia da, hori ere ondo ekiko zen, hau ustez nota hundia dira izango zela. Hau hundia dira da behintzat. Hori txikia. Bai. Bitu. Bilan tartian hauze izango zen. Ikasketetan pixka burugorra nintzen. Burugorra ez en plan argian nintzen, da hori esate zuten irakasleek. Pentsatzen dut da nahi berdina esango dela. Baino alperra nintzen. Eta, berdina da, estako? Bai, SG ipine behar du. XL ipintzen baldin badago handia da. Bai, kolor berdian etza gelditzen. Izango zen o granatien o rosa palon bestela. De hecho, atxa beti izan da partidaioa ikasteko. Lana neukingo ez, zeuek ikasio dakarrikan, neu ezten nahi zeuek ni pasaeten hotza pasatzea. Baina, ke naiz damutzen, azokara ertetzea, ez naiz bate damutzen, oso gustora nahu azokan, neu naiz neure jefia, iten dut lana neu nahi doten bezala, vamos. Baina, lan gorra da. Langorra. Dana diego zuek. Kalitatie hona da, Osea, dana estatuen inda dau eta horire nota huitea. Bizi oso euki izan dut kuadrilla euskalduna. Musulmanak oindala 3-4 urte hasi naiz pixkat harremanak eukitzen. Euskaldunen naiz, baino bihotza beti niretzako marrokiarra izango naiz. Beti, Leno igual ertetzen nintzen patxangan, behaiekin. Da, eaten nun. Da, porrok erretzen ditun, eta dana. Ulertzea zu. Eta jazte zanen, pixkat zentratzen da, hostia, nin undinator. Nire gurasok zer religiotakoa die. Kide guztien hor. دوزتوا بخير وعلى خير من الحامدين والشاربين. فطرنا. Porque nahi jardun ditatxak bai, behitugu musulmanak geha, eta musulmanak ez dugu gauza hauek egiten, da ez dakize. Da inoiz ez dut bete beak esan dakoa. عاونوك البنات شيولا. عاونوني دخلوا الكوزينة، وحدة دارت طابادورة، الأخرى دارت الغدا، الحمد لله. Leno makarra banitzen, bai kastolan da bai etxen. Da hori, ikusten un bizila zala pasadizo bat, eta listo, hemen gaudela hori bizi da listo, da kitxo. Baina iritsi zitzaidan, egun baten, hori, hasi nintzen, eskokoa jaten, baina, pixkanaka, porque hori bakarrik etortzen da, Salman wahda. الحال وحدة مشى. Ze galtzet musulmana izen da? Ze galtzet, ez zer ez te galtzen? مع الخمسة غادي يجي إن شاء الله. Leno ez zeuken garrantzik, batez, ez dizut gezurrik esango, osea, batez. Baina hain religioa nere bizila da.
Ondo pasatzen dut, ertetzen naiz nire emazteakin, porai, Gasteizea, ez dakize, de compras, lo otro, baina religioa beti printzipala, beti. Lanea jun baino lehen, errezatu egiten dut. Lanetikan etorri, da errezatu egiten dut. Lo egiten dut, esnatu, da errezatu egiten dut. Osea, 5 errezuak beti bere orduen, eta albaldin bada gehiago, gehiago. فمن التزم ذلك نال ثوابا عظيما وحاز أجرا وفضلا كبيرا. Hau pixkat fuerte sonako izue, baino nire familia baino garrantzitsuago da religioa, eta bai. Osea, zure ama gurasok die, esan dizutena, top. Ta zure ama jangoikoak poderea berdina ematen dio. Eta orduan, religioa ondo betetzen baldin bazu familiakin erazorik ez tezu ekitzen. Etxetik gertetzen naizenen beti lasaitasun batekin ertetzen naiz, protegituta bezala egongoan itzan, bezala. Eta babes hori notatzen do, toindala pare bat urtetik edo, Porque lehen horren itzen artista bat. Aspalditikan jazteteaten eta ez erretzait falta behintzat. Ez dauket beharrik, eta guztan hau. Maitasuna bezala, maitatze zeanen, zu ikusten dezu maitasuna? Ez, sentitu iten dezu. Religioarekin hoxe pasatzen da. Sentitzen dezunen, sentitu iten dezu, eta listo. Salam aleikum, Hafsa. Alaikum salam. Zemuz zaude? Ondo. Zemuz bizizara Azkoitian? Oso ondo. Zure jaioterria berriz ez da hau? Ez. Beste bata? Bai, Marrokoz. Segitzen duzu ara urtero joaten? Bai, urtero, udean. Eta nolakoa da bizitzan? Diferentie oso. Ara jautekoen beste bizimodu bat adapta berret, aunque seamos, hogei egun izen. Jazteko eri diferentie, pentsatzeko eri pixket aldein berda. Eta gehien nabaritu duzun ezberdintasuna? Ezberdintasuna ondine, jendie. Bai, jendie, sin duda, bai. Porque asko kostat, bueno, ustez behintzete, euskaldunekin, batiz bat, en plan, pakete acepten, en plan, ondo, ja, behirazun hori kendu, eta ja zuri normalikie, oso zaie da. Eta nahi bintzat asko kostau ziken, eta hori oso gazte etorri nitzela, esan nahet, ja, 7 urtekin etorriko banitze eta eskola sarteko nitzen, ja, ni lo quiero imaginar. Baina, bai, jendie. Hango jendik, ez dakit, errezo azeptatzetu kanpotarrak, ez dakiten, ere, ikusteko puntu da. Onarpen prozesu hortan, uste duzu zerikusia handia duela, zeresana handia duela erlijioak? Bai. Bueno, a ber, erlijio ezuk ezpazu kanpoa ematen, zure irudixen espalima ikusten, ondo, zanait. Baina, ja, momentutik ikuste benin, refleja jezula zure religio hori, ja, beluekin, pauso bat bi, atzea, ja ez da iguela. Ja, diferente behitze izue, diferente tratatzen zaitue, eta esatezun danare, en plan, como zu itzein, ez itzein batzuten da, como si nada. Eta musulmana eta gaztea izatea Euskal Herriko gizarte sekularizatu batean, erraza da? Ez, hori oso zaila da. Porque ni musulmana konsideratzen naizen momentutik, obligazio batzu dauzket. Igual jazteko erie, eta orduan bani sentitzen naiz geizki, porque ezinet beste gazti bezala izen, da aldi berin sentitzen naiz gaizki, porque enaizain ere obligazioak betetzen. Bai. Kamaleoiak bezala ibili behar duzu? Pixke bai batzuten, porque igual launekin hitzekin gauzek etxea jauta ezin hitzein. Tema batzuk igual. Limite da bezala jarri batzuten, eta ane launekin eguele, igual etxin hitzekin gauzek launekin ezin hitzein. Porque ena bentendiuko olokizea. Hafsa, eskatuko dizut, ariketatxo bat. Egingo duzu zure buruaren definizio bat? Ostras, konsideratzen naiz oso pertsona divertigarri zen ere ustez behintzat. Zer iso jarri berdanin, obviamente jartzen naiz, baina soy más, en plan, de borazun, gustatzen da, asunto zer iso que grazioso bihurtzia.
Gero, zea naiz, buru gogorra oso, eta ez dakit dola ala defensiba jartzen naiz a lo más mínimo. Ez dakit. Zu Hafsa unibertsitatean zaude? Bai. Zer ikasten ari zara? Zuzenbidea. Erlijioak norainoko garrantzia dauka zure bizitzan? En mi vida, el peso de la religión prácticamente es mi dirección. La religión es el foco que le doy a la vida, es la religión. Anteriormente yo no era muy religioso, yo no creía en... No es cuestión de no creer, sino no tenía esa convicción de mi religión, no rezaba, no tenía esa importancia que tenía el rezo, esa importancia que tenía los ayunos y todos esos conceptos tan valiosos de la religión. He intentado buscar muchas respuestas a la pregunta de por qué estamos aquí, qué estoy haciendo yo aquí en esta vida, pero ninguna vía me ha dado la respuesta que me ha dado la religión. Gurea bezalako gizarte sekularizatu batean gaztea eta fededuna izatea zaila da? No, yo creo que no es para nada complicado. Es más, si bien entiendes la religión, eso te ayuda a adaptarte mucho más y a ser firme y a tener unos principios, porque aquí... porque muchas veces lo que encontramos es que las personas no tienen esos principios claros, no tienen unos principios, con lo cual para mí mi religión me sitúa esas bases, me sitúa esos pilares por los cuales tengo que guiarme. Eraztun berezia darama Muhammadek atzamarrean. Egunean zehar zenbat eta gehiagotan jainkoa zoroitu, orduan eta hobeto. Hala gogoan izan, eskerrak emateko. Muhammadentzat helburua amestua litzateke egunean 3.000 aldiz egitea. Gurekin hizketan ari zela, 882 zijoan. Otoitz egiteko eraztun elektronikoarek eta guzti etorri zara. Pero este contador me ayuda a recordar a Dios, a pedir perdón. Recuerda el nombre de Dios, Allah. Hay una palabra que se llama la palabra dulce, o kalimat tayyiba en árabe, que es la ilaha illallah. No hay Dios excepto Allah. Entonces eso, yo siempre intento recordar eso y esto me ayuda tanto a recordarlo como a cuantificar cuántos hago al día. Muchos hábitos que yo tenía que eran muy malos y tuve que hacer un esfuerzo para intentar quitarlos. Hacer un cambio de golpe es difícil, pero si lo haces, gradual, se consigue. Ze ohitura baztertu behar izan zenituen? Hábitos como decir las palabrotas, juntarme con amistades que no me ayudaban ni en el ámbito de los estudios ni en nada prácticamente. أيها الإخوة الكرام، يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة. Aurreritzi asko topatu dituzu bidean? Sinceramente, yo no tuve ningún problema en este aspecto de que vea que no encajo, o es que no pueda encajar, o no vi ninguna diferencia. Azokatan ibiltzen naiz lanen, eta azokatan notatu egiten dezu. Etortze zaizkit igual klienta batzuk azoka, eta beti dirua geiseko eskatzen didate. Zeba, marrokiarra naizelako. Eta gero euskaldun batei jute zaie eta ordaintzei jo esaten diona. Zeba, Euskal Herrin gaude, ez gaude Marrokos. Te los quito de mi... No, es que por eso, ¿cómo te voy a regalar 10 si me vas a dar por 2, 30 euros? Me estás pidiendo que te regale uno. ¿Me explico? Baina gu ni hemen esnatzen naiz goizero, euskaldun bat bezalaxe, lanea ertetzen naiz, nire etxea dirua ekartzeko, eta karo, ohitura hori zeuk esaiazu, zeba. Izte derantzuni bilatzen. Izango igual, behaie Marrokosa junda daudelako eta beti regateatzen da ibiltzei alako. Ni eskatzen detena da, balio duena gauza ez euro bat gehiago nahi, ez euro bat gutxiago. Hasta que txak moraten. Pentsatu lasai, eta egongo gea. Astero tortzen naiz, así que... Vale. Ba, egun hona pasa. Muhammad, zu unibertsitatean zaude, zer ikasten ari zara? Ingeniería informática. Eta etorkizunean, non ikusten duzu zure burua? Quiero acabar mi carrera, hacer el máster
algún máster en informática y después hacer el doctorado. Después del doctorado, o sea, mi ambición es ser un profesor universitario, si Dios quiere. Hemen? Sí, aquí. Lana bilatzea musulmana ez den mundu batean. Zenbateraino da erraza. Lagun bat etorri ziren ezaten bertzebela langile bat, eta jo nintzen. Eta galdeuzin lehenengo, bai, zu altzea, esan zin, Andrak. Dani, bai, ni naiz, ezke Karla komentazion, da gu pentsatze genuen askoiar bazala. Bai, ezke askoiarra naiz. Eta zai, bai, baina bakizu, en plan, tipin seinalatzen bezala ona, porque ezke hor bakarrik ikusileik ebe naizela mengua. Hola jen, eta esan zin, bertzebela batemat postu ezazan, kamarera. Ez daki baleiken ni hartu, ze aukendu berko nuke, jendik ezin dula hori ikusi, espero zula nik ulertzie, ez da oso ondo ikusile, nik ezin detela hor lanain, jendin behirazunekin goitzkitela, ez dakize, tala, junitzen etxea, vamos, erdibidin neharri nun, porque eskiz, komentaixo, nire tabintzet lehenko alditxa zan gauza hoxek aitzen, ni flipain nun komentaixo hoxekin, porque aitzen nikun telebistan, Instagramen letzen nikun, baina nik enun euki, trato hori behin, eta oso fuerte intzitzen. Baina gero, ez da nolatan milagrue, otzein nintzen, eta lan nahi nunan. Jendia bai ikuste gaitxula, como raza inferior bat ez dizut esango, baino pertsona txarra bezala bai. Baina hori herridanetan pasakola pentsatzen dut. Bai Marrokozen, bai hemen, da danetan. Neire pasatzen zaite, ikustet marrokiar bat igual bidea zeharkatzen, da neu marrokia izan da esatet, hau nola di joat pinta hauekin, dai aztezea igual hor kartera da ikutzen, da de poltsikok eta, baina hori oso txarto da. Pixua topatzea tokatu zaizu? Ez, ondik ez. Eta badakizu... Kosten gozatela bai. Nera nase bizi da Frantzin, baina ontzan temporada baten bizitzen hemen Espainien. Euskal Herrixan egon zan bizitzen. Eta arek gizona da, ez du pelu ibiltzen, baina por el simple hecho de ser extranjero, es que imposible intzikon topatzi ez. Así que ez denai pentsaun ni, hau ibilike, ze arazo kikotutan pixu topatzeko. Isertzen bazea hemengo norbaiten ondoan edo, zutitzen dela, ikusten zitu alako beloarekin jarita, eta arraro ikusten zaitu, eta zutitu eta juten da. Arrazakeria somatu duzu, askoz ere gehiago zapia jarri zenuenetik? Bai, hombre, porque azkenin, ez da azalkal hori hor ikuste be, zena eta hor dao. Bai, askoz diferente tratatzen zaitu be, eta bai, jarri alde honixo da tratamendun, eta ikusteko eri eta dana. Eta zer sentitzen da horrelakoetan? Inoiz pentsatu duzu, pikutara erlijioa? Joi asko hartzen dira, bai. Eta jende askok bideari atzera eman behar zion beloak kenduz. Eta, nik hori ez dut nahi. Nahi esan da, pero jende asko gertatu zaio eta pena handia da. La ilaha illallah. Erlijioak beraz zure egunerokotasunean garrantzia handia dauka? Bai. Bostalizar ez da berda, baina ni naiz aplikada, batzuten nik ez ditut ala errezatzen, eta orduan ez ditutan egiten, naho denbora zuen pentsatzen hori dauketela hor, eta inberra dauketela, baina ez, en plan txarrea, ez en plan pixua bezala kentzie, ez porque necesidadi dauket, eta ditzen, jun da da lasaion. Zu zientzia emakumea zara? Bai. Eta zientzia eta Koranaren artean ez da kontra esan asko egoten? Bai, guk zientziak esaten dituen gauzakin ez ditugu esaten gezurrak direnik. Baina egia da, zientziak esaten dituen munduaren hasierako kontu horiekin eta hori, ez gaudela ados. Por ejemplo, zuk izate behizu pertsona bati, nik ez ditut eukiko horrela isuk eskondu arte, zeba, porque erregixo gala ez zateu eta paraizunaet, ezke, mira, tontu izango izanien bezala behitzizue, porque ez da eze behizentzat, erreligixo ez da eze hemen. Danantzat ez, obviamente, baina oso, ez dakit, hemen oso azugola.
Eske Korana erakurtzerakoan gauza asko ikusten dituzu, eta konturatzen zea, pues, egiak direla, ez? Nolabait, edo sentiarazten dituzu egiak direla, eta orduan, pues, eski ez dakit nola esplikau. Islami batea juteko, nik islama berdet, porque ezke sentitzen, ez dut berdet, entayitzen, oza, berdet sinistie, nire esfortzu danak, jainkuk lagunduko itela. Ez dakit pertsona bat berrixe ezautze bat eta errelazio baten oazi badeu, berdet nik sentitzi eta sinistie, jainkuk pertsona hona balima niretzat, en plan, gauzeko ondo joango gila, ez dakit esplikatzen nahi zen, goloso ejemplo. Benetako konsegutzi realak eta fuerti dauzke podcastkenin, zu pelu jartzen momentutik, klaro eukiko zu ez dezula dana eukiko. O sea, que vas a ser privada de unas cosas por el simple hecho de llevar el velo. Hori klaro euki behar da jartzen momentuatik, porque ala da, o sea, bizigan gizartik ala da konfigurauta. Zuen artean argi daukazue, zapia jarri eta arazoak hasten dira. Bai, hori egia da. Baina eski ez badugu jartzen ere jendea ohituko da, eta hori idei hori sartzen du buruan, eta hori ez da horrela izan behar. Religioa bai aukeratzen dezula zeuk. Da guk islama aukeratu degunetik, islameko gauzak bete egin berdia. Bestela ez doina musulmanak izango. Mitikue beti, por ejemplo, andran, en plan, kontuek, islamak zeaitxetula menosprezia, eta holako aurre iritzi hoxek. Hoxek, obviamente, lekudanetan daude. Hori esan behar nizun justu. Aurre iritzi zerrenda horretan, badago, emakumearen papera zalantzan jartzen duten aurre iritzi horiek. Asko baina. Islama matxista da? Ez da. Osa, ez que, hola, erantzun borobila. Ez que justo, islamak emate iso Andriei, osa, leku bat, beste eozein erreligixok ez dizunak ematen. Obviamente, zuk hori izate zu musulmana ez tan pertsona bat, entra por aquí, le sale por ahí. Adibidez, esaten dutenean, gurasoak behartzen dutela beloa eramatea adibidez. Hori jende askok esaten du behartzen zaituztela etxean. Hoi momentuz nire emazteak ez dauke zapirik, eta nik inoiz ez diot esango zapia jartzeko. Baina beak musulmanon bat izetan nahi baldin badu, jarrin beharko du. Badaude kasu batzuk ni baino neska txikiagoak jarri dutela eta ondo gainera. Eta horiei, nolabait esan da inbidia ematen diate. Zen txikitatek jatzen dute eta beraiek nahi dutelako eta hori oso nahi dutzen zait. Y aunque ellas se sienten, digamos, atacadas por fuera, tienen que tener también la convicción de que ha tomado esa decisión por sí sola y tiene que saber, digamos, cómo transformar esa mirada negativa en una mirada positiva, con sus actos y con demostraciones. Askatasuna du guztirako, ez bakarrik erakusteko. Baita ere, tapatzeko. Eta gero kulturan andrak daudela, gizon matxista daudela kultura, ez dakit, arabe hortan, obviamente, zenik ez dizut, hori ala da. Gure gizonak ezin dugu praka motzak belauna baino goro jantzi. Beti belauna tapauta auki behar ditugu. Eta zuzen marrokiar ikuste dituzu belaunak biztan honeainoko prakakin eta pilo bat, baita, nik behintzat ikuste ditut, eta hori ere pekatu da, Musulmana ez da matxista, baina galdetze baizu galderia diferenti izango da zan, marrokixek matxista dien, bai borobil bat izango nizun. Osea, Marrokosen, por ejemplo, dago gaizki ikusita neska batek erretzea. Baina eske baitare gaizki dago ikusita mutil batek erretzea. Osa hor nire ustez diferentzia behar da, erreligizio eta kulturia. Neska batek ezin baldin bau bikiniakin jun plaira, mutil batek ezin du plaira jun traje bainuakin bakarrik eta hau biluzi. Berdin, Nire kasuan berriz ez dut izan inoingo arazorik ez diate behartu ezertara. Baina nire ustez, familia baten aitako, lokiseak, obligatzen, derri hortze unin neska beloa jartzea, iritsikoa momentu bat neska horrek kendu ingona. Nahi desuna ezan, baina jarriko zu konbentzitzeko, baina etxezkan podonian zuk ez dakiz ez egiten. Orduan, kendu ingo fijo, eta nik kasuak ez altze ditut. Eta hori pasatzea, azkenin orduan ez dizu balixo ez zertako zure alaba, o lo que sea, derrigortzea horta, porque azkenin horrek erten inberdixo ez, zuk konbentziute sentiu bertzea horta. Errespetu handia adierazten du, bai niregan zein erlijioarengan.
Respetu handia. Koranak ez dut izu zenen aurrien kentzeko baimena daukezun belo hori. Eta nahi hori politia irutu ziren, nik ez erakusti porai niri edan gauze bat, nik elegitzi ezenek ikusi. Nik ere 6 urteekin etorri nintzean, marginazioa sentitzen nun, baina kanpotarra izateatik eta ez musulmana izatearik. Bai. Nolako izaten ari da zure prozesua? Espero zenuena baino errazago, zailagoa? Eske egun hauetan egon naiz pentsatzen, animatu eskolara juteko ez, baina eske juten banaiz egun bat, beloakin eta gaizki sentitzen banaiz, besteak esaten dutenarekiko, eta gero zer egingo dut, berriro kendu, ez, jartzen badut ja jarriko dut, ez dut atzera egin nahi. Orain hasi naiz egun hauetan eta... Jartzen. Bai. Ze komentarioren beldurtzara? Komentario baino gehiago izaten dira eginkizunak, ez? Nola portatzen den jendea zurekin. Edo nola ikusten zaituen, no? Begiruneak edo bestela, nola hitz egiten dizuten, eta hola. Lagunak galtzearen beldurtzara? Ez. Esatea, beloa dara mazu, lotxa ematen dit zurekin juteak kaletikan edo horrela, konturatzen zea, zure lagunak ez dira hain lagunak, ez? Oin, zu pasatzen ari izan fase hontatik, ja, belue jarri nuneun hartan, hor ja, notan estoy fuera, baina ez kanpotarran, ez que izen zinte, tipo, doble faktore, bezala, ja, de hecho, kanpotarra naiz, eta gainetiko belue ibili berde, orduan da, joder, dos cosas contra mi, ja. Eta, pentsatu duzu inoiz, lan bategatik zapi alde batera ustea? Bai. Ez, lanatik ustie, ez nik hori klaro dauket, ez te bainelako, ona hau naiz pelukin, jainkuk launduko, nahetan leku horta jatzen belukin, porque, a ber, niretzat eta nire amantzat imposibilizan nik kamara egitie belukin. Ta indet, imposibilizan nik launek eukitzi hemen guk belu inde, porque danak raro itiko ziben eta kalin ez zeben daiko nitaz ez jakin. Baina inditut, eta bauzket, orduan iritzat, ez, nik ez te bainelako. Hau, por ejemplo, ibiltzie, hau ez da hola. Nik konsiente naiz, gaizkei naiz dela, eta ez datet favorez ni ez ibili modelo bezala, ni ez ibili ni ejemplo bezala belu ibiltzen hasi behar dezunin. Da zuri deika atzean utzi nazu, piztiera ben moduan harinatzaizu. Daraman zapiaz, berak aitortu digu badela oi baino laburragoa neurri batean, eguneroko bizitzan arazo eta eragozpen gutxiago izateko. Zuk zure burua daukazu, musulman moderno moduan? Ala zatibe, baina ez dakit. Bai, a ber, pixke ba naiz, baina ez dakit, bai, pixke bai. Hafsa ezagutu duzu? Bai. Zure jaioterrikoa da bera ere? Bai. Berak islama nola praktikatzen duen, zer iruditzen zaizu? Berak esaten duen bezala saiatzen dela. Baina nik uste dut Hafsak ez dituela izan ni bezalako aukera. Orduan nik uste dut ni baino gutxiago praktikatzen dula, baina da informazio faltagatik. Nire ustez. Eraikitako zubia deuse... Batzuentzat ez zara nahikoa musulman izango? Hori da, bai, obviamente. Hau biltzetan momentutikola, enaiz. Batzuentzat nizikera enaiz musulmana. Kezate izut hor daude, extremismo nivelak baite. Así que batzuk enabe konsidera hori eiken musulmanak. Eta bai, hor gure hartine badaude bizkarrak. Eraikitako zubia amildegi egin zaigu, da ibai ardian arropasatzen zaiguten, gora bailitzan dena emanez zabatu. Alde batetik eta bestetik defendatu behar duzu zure burua? Bai, txungo. Azkenian geu ere arri bihurtu, ez dugu sinesten da ezin
sentitu, hitzak sugeak bailiran lotzen zaizkigu, ta ezin askatu. Programa honetan parte hartu duzuen guztiek, esan diguzue, islaman askatasun beretsuak dituztela gizonezkoek eta emakumezkoek. Sí, hay igualdad, pero hay que tener un concepto claro, y es que Dios ha creado a la mujer, es un ser, y ha creado al hombre, es otro ser. Dios ha hecho una distinción a las capacidades porque sabe las capacidades del hombre y sabe las capacidades de la mujer, con lo cual le ha dado los derechos del hombre y los derechos de la mujer. ¿Por qué a la mujer se tiene que poner el velo y el hombre no se tiene que poner el velo? El hijab, el significado del hijab es protección. La cáscara de huevo es una protección. La atmósfera es un hijab, es una protección. Podríamos darle sentido o saber por qué Dios ha elegido que la mujer tenga esa concepción de protección. Egia da adibidez, ikusten duzuten bezala emakumeak otoitz egiterakoan atzean egiten dutela otoitz eta gainera leku txiki batean, baina konturatu ere ez direla emakume asko etortzen. Eta gainera emakumeei galdetzen badiezue ea zegatik gehoz gizonekin ez dien elkatzen, ikusiko duzue beraiek ere ez dutela nahi. Gizonekin ez du nahasi nahi otoitz egiterakoan. Askoz ez gehiago errespetatu behar diogu geure amai, geure atxai baino. Baina hori pasatzen da, ez. Esate izu zure atxak, ekarri jazu urbaso bat. Eta amak esate izu, ekarri jazu kamarotetik ez dakize. Zu berez, junbertzea kamarotea, da amak esandako hori ekarri, eta gero ekarri atxai urbasua. Baina hori pasatzen da, ez. Gure jangoikoak alak, bere podere guztia jartzen du bere zure amaren podere pare. Islamaren bidea hartzen ez dutenak, zure ustez zer dira? Okerreko bizimodua hartu duten pertsonak? Okerreko ez dakit, baina ni behintzet nik ikustet ondo hain naizela. Eta aixek ikusiko ondo haidila. Okerreko bidea aukeratu dugu bizitzan? Hombre, gure iritziz bai. Nik lagun bali mauket, nire da dizengo zan kistonona. Persona hori musulmaningo bazan, baina ezin detetzan persona hori geski bizi dela. Nik errespetatzen dut, karo, porque ni zein naiz ni derrigortzeko bati religioari garrantzia emateko. Neure buruan jabea bakarri naiz, inorren jabe naiz. Topatu dituzun aurreritzien artean, tokatu zaizu inoiz islama eta jihadismoa lotzen dituen ideiari aurregitea? Sí, pero a hacer frente nunca tuve que hacer frente, ni tanto el diálogo, o sea, nunca tuve la oportunidad, ni nadie me ha dicho eso. Es más, al contrario, cuando ocurrió aquel atentado en Barcelona, uno de mis compañeros de clase, encima me envió un mensaje, me apoyó, me dijo, oye, que yo sé que los musulmanes no tenéis nada que ver, no sois terroristas, no sois violentos y no tenéis nada que ver con ese atentado. Es resultado de que ha convivido con musulmanes y ha visto cuáles son los valores que de verdad transmite el Islam. Zu notatu indezu, naiz da behaiek ez espresau, zugu ikusten dezu, behitu honek nahi ikusten hau, como que enpara nahi dut, abezela hongo bazan, haberse ozengo nion, ose da, hori txarra da. Yo creo que la comunidad musulmana tiene que pasar de ser una comunidad victimista, que solo diga
oye, que solo nos señaláis a nosotros y que solo, digamos, nos odiáis a nosotros, y que sea una sociedad activa, y que pase, digamos, a demostrar con sus actos que no es, que no tiene nada que ver con la yihad, porque yihad como palabra, como concepto es algo noble en el Islam, que lo han ido deformando, sino que no tiene que ver nada con la violencia ni terrorismo. Atentatu baten biharamunean, nola irten zara zu kalera? Ez que nik ezatizut hemen nik normal ertetzet, porque nik berez ez nik eta beste eozein musulmanak horrekin zerikusi ez daukena, erten berko luke normal eta aurrea, porque ez que guk ez daukeu kulpeik, oza, ni naiz, nire familie eozein momentuten izileike biktima de eso, oza, nik ez dauketze ikusi. Oza, pertsona hori telebistan ertetzeu ezaten Allahu Akbar, baina izke no tiene ni idea de lo que está diciendo, oza, esan nahi, da ibiltzeu hitz hori, baina ez du esan nahi beste danok hori gehala, ez gaitu representatzen. Nik Marrukesetik gehien gustatzen zaitena da girua, sin más, girua, hola, ertetzezea eta, karo, nire emazteak esaten dit, como que hori pixkat faltan botatzen duela. Porque han igual eguzkia ja iskutatzen denean, jende guztia ertetzen da kalea eta egoteia hor lurrian jarrita da ez, baina lurrian jarrita da igual kilometro bateko fila bat, eta danak hor erditikan eta janaria hemendikan eta bestetik, eta giro hori da gehiena gustatzen zaitena, osea, dudai gabe. Tú sabes perfectamente lo que estoy diciendo, entiendes perfectamente lo que pretendo. Intentar convencerte, perder el tiempo. A ti lo que te pasa es que tienes miedo a lo que no conoces. Crees que sabes todo y ninguna persona puede saberlo todo. El hombre llama a Dios a todo lo que no conoce. Solo es un concepto humano, solo es un nombre. Zure bezalako musulman gazte eta emakume batek, zer uste duzu aldatu nahi duela islamean? Islama aldatu? Bai, zerbait aldatu beharko balitz, berritu behar bada zerbait? Islama ez da berritzen. Ez aldatzen? Ez. Musulmanen artean ez aldatzen? Ez. Denporakin ez aldatzen? Ez da aldatuko, ez da inoiz aldatuko. Eta ez da inoiz aldatu ere. Solo existe en nuestra cabeza. Es inútil negar su existencia. Todo el mundo lo tiene en la conciencia. Si lo nombra todo, sabemos lo que dice. Si le cambias el nombre, lo que consigues es partirnos en bandas. Y si nos divide, mueve la guerra. Ten cuidado con lo que dice. La pregunta aquí vendría es vivir de otra forma, ¿a qué precio? Si es un precio a dejar valores esenciales que te han pasado tus padres, entonces ahí lo que estás haciendo es degenerando esa evolución que tú ves que es positiva. Entonces sería una evolución negativa. Sabes que sin violencia estarías perdido y me metes tu mierda de miedo en el hocico. Islama bera ez, baina musulmanen bizitzeko modua bai. Zuk zure bizitza oso ezberdin bizi nahi duzu zure ama edo amamarenarekin alderatuta. Bai, baina kulturarekiko izaten da, batez ere. Nik ez dute haien kultura eduki nahi, baina, bueno, erlijioa atxigin haiek dut. bezala bizi nahi. Bai. A los ignorantes y a los corrompidos, gregarios y serviles a los que has dormido, con tele mala y con ansiolíticos pa' quitarle lo poco que hemos conseguido en cientos de años, millones de muertes de las hermanas y hermanos más
ditugu, erabateko eta besteko aurreiritziak. Zer uste duzu, Hafsa, egin beharko litzatekela aurreiritzi horiekin bukatzeko? Olako programa deixo. Benetan. Maroko eta Euskal Herrie beitu daukeben gauz bakarra antzekue. Juteze antokira, juteze ala, ondo jangozu. Jan behintzat ingozu, tripa bete nahi dezun bezalaxe. Erraza da Euskal Herrian musulmana izatea? Musulman ona ez. Ez badituzu aukerak izan islama ondo ezagutzeko oso zaila da. Aukera horiek ez ditu, eskolan ez dugu islamaren praktikatzen, noiz behinka egoten da hemen mezkitan aukeraren bat, ez? Baina oso gutxi. Eta gainera askez zailagoa da arabiera ez dakien jendea. Adu aba, xukranik tir. Asegi disfrutatzen islamaz. La shukran ala wajib. Zeo zer gaitu nahi baduzu, kristontxoa bota izu? Ez, lasai. Mohamed, eskerrik asko, xukran. De nada. Hafsa, xukranik tir. Afwan.